Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan zuzena inplizitua ikusiko dugu. Gaur, azalduko dugu nola jartzea zuzena era inplizituan norabide bektorea eta puntua jakinik. Horretarako, norabidearen konponenteak aldatu behar ditugu lekua eta signu bat nahi duguna aldatu behar dugu. Adibidez, 2x signu hau aldatuko dugu, bat ez da jartzen, i gehi c kalkulatu behar dugu orain, berdin 0. Ekuazio hau zuzen inplizitu bat da. Orain kalkulatu behar dugu c. C kalkulatzeko hartuko dugu puntuaren koordenatuak eta sartuko dugu bi izan eta i minus lau. Orain bakanduko dugu c eta amaituko dugu. Erre zuzena izango da 2x ken i ken sortzi berdin 0. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.